Josune Alberdi, Ibarko Berritzeguneko hizkuntza normalkuntza aholkularia da. Bergaran bizi da, baina osintxoarra da. Ingurukoak ez direnentzat igual gauza bera da, baina ez da gauza bera osintxoarra izatea eta bergararra izatea. Eta berak luze hitz egingo luke horretaz, baina hortan utziko dugu. Euskara izan da bere lan munduaren ardatza. Magisteritza Eskoriatzako eskolan egin zuen bitartean Bergarako gau eskolan euskarazko klaseak ematen zituen hasierako mailan. Tan ezagutu nun nik, eta ez dizuet esango noiz, orduan konturatuko zeate ematen duguna baino zaharragoa garela. Igerilari ere izan zen, eta gero igerik eta entrenatzailea. Bera, igerik eta entrenatzaile bezala hasi zanean, igerik eta munduan egiten ziren ohar eta megafonia kontu guzti horiek gazteleraz egiten zian, eta bera eta bere ingurukoak hasi zian Bergaran egiten ziren lehiaketetan eta hoie guztiak euskaraz egiten. Da gaur egun, igerik eta munduan ohar hoie guztiak euskaraz egiten dira. Une honetan, oraindik ere jarraitzen du euskararen inguruan lan egiten, eta baita ere mintzalagun lan edo ez dakit nola ditu egiten ere. Josun ez da gaztetan unibertsitatean ikasitakoarekin konformatzen dian horietakoak, eta hainbat eta hainbat ikastarotan parte hartu du jasotzaile bezala eta emaile bezala ere bai. Horien artean aipatzekotan bat aipatzea nahi zuen berak, eta da programazio neurolinguistikoaren inguruko ikasketak egina ditula. Hemen bi prozesu aurkeztuko dizkegu. Bi prozesu desberdin, baina beraien artean harremanak izateaz gain antzekotasunak ere badituztenak. Arrasateko institutuan eta Soraluzeko institutuan berak bideratzen lagundutako bi prozesu. Ahozkotasunaren inguruko lan batzuk izan dira, eta berak azalduko dizkegu. Egunon. Josunek esan duen moduan, ni praktikan oinarrituko naiz. Gure gaia irakasleriaren implikazioa da, baina nik gai horri iruditu zait honen azala azaltza pixkatxo bat nik hiru ikastetxetan egindako edo izandako esperientzia horretan oinarritzea, eta nire esperientziatik abiatzea. Azken batean, azalduko dudana gogoeta bat da. Ikastetxetan implikazio hitza desente erabiltzen dugu, leku askotan, baina gure artean asko entzuten den hitza da. Irakasleriaren implikazioa, gurasoen implikazioa nahi dugu, lankideak inplikatzen dire, zuzendaritza ez dago implikatuta, edo badago, eta horren inguruan pizkatxo bat jardungo dut. Implikazioa aipatzen dugunean nahi duguna da erronkei aurre egitea. Eskuartean daukagun zeregin bat gauzatzea. Eta zeregin hori ez egitea norberak bakarrik. Implikazioa esaten dugunean eskatzen duguna da lankideak edo inguruan dauden beste batzuk ere parte hartzea. Kasu horretan, ezinbestekoa da, beraz, helburu bat partekatzea. Jakitea, zer lortu nahi dugun eta guztiok bakoitzak ahal duenetik indarrak metatzea. Eta guztien artean helburuak lortzeko ahalegina egitea. Beraz, elkarlana funtsezkoa da. Baina gakoak dira. Implikazioa zer da eta bestea da. Eta implikazioa nola egiten da. Hain zuzen, kezkatzen gaituena da nola lortzen dugu jendea inplikatzea. Jendea parte hartzeko erronken edo helburuak lortzeko ahaleginetan motibatuta egon behar da. Beste hitz bat beti entzuten ari garena. Motivazioa gora, motivazioa bera. Ikasleen motivazioa, irakasleen motivazioa,
Nola lortu motivazioa? Era simple batea zer da motibatuta egotea? Motibo bat izatea alegina egiteko, zergati bat izatea norberak alegin berezi bat egiteko. Helburua partekatzen badugu, taldeko helburua da. Helburua argi baldin badaukagu, norabidea ezarrita daukagu. Helburua lortzeko importantea dena da jakitea da zein den norberaren papela. Eta jakin bakoitzaren lanarekin guztion artean lorpenak izango ditugula. Ulibarritarron kasuan adibidez zer elkartzen gaitu. Elkartzen gaitu jakiteak zergatik planteatzen den programa, zeintzu diren lortu nahiko genituzken helburuak, elkarrekin aritzea, elkarrekin partekatzea eta dauzkagun esperientziak eta erabiltzen ditugun baliabideak, elkarlana beraz, baina azken batean bakoitzak bere egoeratik abiatuz, helburuak lortzeko bere prozesua egitea eta bere ibilbidea ezartzea. Baina ezinbestean motivazioa eta implikazioa egon dadin, zentzua topatu behar diogu egiten dugun horri, edo planteatzen den horri. Sarri askotan, kosta egiten zaigu aldaketak proposatzea. Edo orain komentatu dugun bezala, etengabeko hobekuntza prozesuak egin nahi ditugu. Baina, zergatik, betiko egiten badugu ohikoa lortuko dugulako. Lorpenak, beste mota batetako lorpenak nahi baditugu, ikasleak kompetenteagoak izatea nahi baldin badugu, eskoletan talde lana bermatu nahi baldin badugu, eta espada gaude konforme lehendik egiten dugunarekin, zerbait desberdina planteatzen hasi beharko dugu. Bestela aldaketa handirik ez dugu izango. Gertatzen dena da, aldaketak egin behar horretan, beldurra sortzen zaigula sarri askotan, ez dakigulako seguru, jakin badakigun nora iritsi nahi dugun, edo noruntz joan nahi dugun behintzat. Baina sarritan zaitasuna da, dauzkagun zalantzak ez daukatela erantzun zuzenik eta momentukoik ez. Azken batean fidatu behar dugu, planteatzen dugun hori, interesgarria dela eta ondo irten edo gaizki irten arren prozesuak ematen digu aukera hortik ikasketak egiteko. Jakiteko hurrengoan zer ez planteatu gaizki atera delako eta zer bai erabili baliagarria izan zaigulako. Baina esan dudan moduan, sarritan beldurra izaten dugu. Eta hori da gure mamua. Shakespearek zioen, gure zalantzak traidoreak dira. Sarritan, irabazi genezakena galdu egiten dugu arriskatzeko beldurraren eraginez. Inork ezin dugu ziurtatu, hasten dugun bide hori, bide horretan iritsiko garela seguru gune genuen tokira. Baina bide horretan ikasketak egingo ditugula ukaezina da. Beldurrari aurre egin eta alegina egin beharra dago. Implikazioak eskatzen duena da, ezagutzea zerbait egin nahi dugula modu kontzientean, markatzea eta esplizitatzea, ondo azaltzea, hau lortu nahiko genuke. Eta horretarako urratsak jartzea, ezartzea. Beraz, lortu nahi dena argi izatea komeni zaigu, bakoitzaren gandik zer espero dan ezagutzea komeni zaigu, jakiteko bakoitzak bere ekarpena zen izan daiteke. Argi dago, danok ezberdina garela eta bakoitzak bere egoera duela. Bakoitzak bere funtzioa duela. Baina egiten diren aleginak metatu ezkero, taldeko helburuak lortzeko aukera handiagoa dago. Beti ere planteatzen den hori egingarria izan behar da, errealista, praktikoa, egunerokotasunean aplikatzeko modukoa, eta noski, ikusi behar duguna da gure esku dagoela hori egitea, ez dela ametsetan jardutea. Beraz, batzutan urratsak txikiak izan daitezke, baina txikiak izan arren bidean aurrera goaz. Garrantzitsuena, erronkari zentzua ikustea. Eta, lehen Koro Saratxagak ere aipatu duen moduan, oso garrantzitsua da taldeko kide sentitzea. Ez garela ari bakarrik, jende ezberdina ari garela elkarlanean helburu bat lortu nahian.
Hasieran aipatu dut, nire aurkezpena gogoeta batetik datorrela. Ez dut gauza, berez, orain arte esan dudana, Koldo Saratxagek ere gauza asko aipatu du, eta esperientzian ere badakizue, baina uste dut batzutan gogoratzea ere ondo etortzen zaigula. Arrasateko institutuan eta Zoraluzeko institutuan lan bat egin dute klaustro mailan, ahozkotasunaren gaia jorratuz. Oraingo helburua ez da inbeste institutuetako praktikak azaltzea, edo ze bide egin duten, edo praktika bera esperientzia moduan azaltzea. Helburua da ikustea, ibilbide desberdinetatik ere klaustroaren implikazioa lor daitekela. Eta gogoeta da ze gako dauden implikazio hori lortu ahal izateko, edo zerk eragiten duen implikazioa lortze horretan. Bietan, helburu moduan planteatu zen euskararen erabilera areagotzea. Ulibarri programan aspaldidanik daude, eta sarri askotan ekintza ugari egiten ibiltzen gara, eta ahaztu egiten zaigu egunerokotasunea zertan dihardugun, eta hortan Ulibarri ero euskararen normalkuntzarako zenbaterainoko lana daukagun oraindik egiteko. Hemen planteatzen zena zen, ikasleekin ahozkoa lantzen badugu, ahozko gaitasuna lantzen badugu, hizkuntza errezago badarabilte eta kalitate hobea baldin badute gure ikasleek, beraien ikasketetan hobeto ibiliko dira, eguneroko harremanetan ere baliagarria izango zaie, eta ikastetxean euskararen erabilera ere areagotu daiteke. Gutxienez, ikastetxetik eskaini nahi zaie tresna hori ondo ezagutzea, ondo erabiltzea egoera kontestualizatuetan erabiliz, egoera esanguratsuetan hizkuntzaz baliatuz, eta horrek ekar dezake erabilera handitzea. Baina, lehen esan dudan moduan, ibilbide ezberdina erabili dute. Bi ikastetxetan abiapuntu berberetik hasi ziren. Ulibarrin daude, euskara eta euskal kulturaren normalizazioaren bila gabiltza, guztiok, hizkuntza konpetentziak importanteak dira gure kasuan euskararen erabilerarako, baina bestela ere ezinbestean teoria behintzat landu beharra daukagu. Berez, eskolaren eginkizuna da eta irakasleon bete beharra da. Beste kontu bada, zoritxarrez, ahozkoarekin ez daukagula praktika hundirik, guk ez dugu hori bizi izan, batzutan zalantza handia dauzkagu nola landu daitekeen ikastetxean eta nola aplikatu daitekeen, zer egin egunerokotasunean, baina berez landu beharreko kontu bat bada. Beraz, ez da, badalan gehigarria orain arte espadokago oso benta sistematizatuta, baina berez bestela ere egin beharko genukeena da. Oinarrizko ideia da hizkuntza funtsezko tresna dela bizitzarako eta ikasketetarako. Eta Koldo Saratxagak esan duen bezala, ez gara ari bakarrik ikasleen hizkuntzaren ezagutza bermatzen eskolarako, bizitza guztirako baliagarria zaien kontu bada. Beraz, hemen planteatzen zena, klaustro mailan zen, ahozkoa ekintza antolatu moduan eskaintzea eta lantzea. Irakasleok, edozein arlotakoak izanik ere, ahozko hizkuntzaren irakaskuntza programatzea eta ebaluatzeko irizpideak ezartzea. Helburua zen, modu sistematikoan eta era planifikatuan trebetasun aulantzia, adierazmen gaitasunak bermatzeko eta indartzeko asmoz. Banan azalduko dut pizkatxo bat zein izan zen institutu bakoitzean jorratutako bidea. Zoraluzen, batzordean planteatu zen ahozkotasunaren lanketa, zein egoera zegoen ikastetxean, eta horren lanketa sistematikoa egin beharra antzeman zuten. Hemen abiatu ziren taldean txosten bat egitetik. Dokumento bat sortu zuten, hainbat tokitatik ideia baliagarriak bilduz, eta dokumento horretan azaltzen zen irakasleentzat eta ikasleentzat ahozko testu bat ordenatzeko, sortzeko, zeintzuk izan zitezkeen kontuan hartzeko ideiak. Horrez gain, hainbat material azaltzen da eta ebaluaziorako irizpide
irizpideak ebaluaziorako tresnak ere eskaintzen ziren. Hemen egin zuten izan zen, jarri dut hor Ulibarri webgunera, webguneko logoa, ibili garelako komentatzen dokumentu oso interesgarria izan daitekela, gero komentatuko du, baina Arrasaten ere oso baliagarria izan zen, eta ari gara planteatzen, behar bada aurrera xeago, ulibarri.info jarriko dugula, norbaitentzat lagungarri baldin bada, erabil dezazuen. Ikastetxetik baimena dago. Hurrengo pausua izan zen, pentsatu beharrean, ia nola implikatu guztiok joatea urratsez urrats eta poliki. Beraz, egin zuten izan zen, normalkuntza teknikaria, musika irakasle izanik, berak egin zuen jarduera bat ikasleekin. Ahozko lan bat, eskatu zitzaien ikaslei, eman zieten pautak, irizpideak, laguntza, dokumentu hau eskaini zitzaien, beraien diskursoa eta ordenatzeko, eta ikasleek egin zutenean beraien ekoizpena, grabatu egin ziren beraien emanaldia, berbaldiak. Helburua ez da hainbeste ebaluatzea, hori ere bada, baina helburua batez ere da ikasleek hausnarketa egitea beraien diskursoaz eta ikustea nun dauzkaten indargunea eta nun ahuleziak. Horrek ekar dezakelako berriro ahalegina egitea eta lantzea hobeto hurrengoan hobeto egiteko. Hurrengo ikasturtean, teknikari honek egin zuena izan zen klaustroan azaldu, bere esperientzia, txostena eta aurkeztu zuten, eta hor lortu zutena izan zen, irakasle batzuk gehiago inplikatzea. Batzuk, nahi zutena, borondatezkoa izan zen, baina beste arlo batzutan jarri zen praktika. Hoiek, ikasturte batean hori egin ondoren, hurrengoan lortu zen izan zen, klaustro guztian aurkeztu, beste esperientzia batzuk arlo desberdinetako jendea egin zuena adierazi, eta azkenean lortu izena izan zen ikastetxe guztiak bere gain hartzea programa moduan, erronka moduan. Beraz, poliki-poliki eta pixkatxo bat uina edatuz joan zen. Gaur egun guztiek praktika jartzen dute eta modu sistematizatu egin nahi da eta eguneko kurrikulunean txertatuta dago ekintza. Bertako, kasu honetan lana beraile bakarrik egin dute, berariazko aholkularitza gabe. Txostena nik bere garaian irakurri nuen eta ekarpen batzuk egin nituen, ebaluaziorako lantalde baten egindako lan batetik eskaini nizkien ebaluaziorako tresnak eta abar, baina lana beraiek egin dute. Zoraluzeko esperientziatik, bertako normalkuntza teknikariak Iñakik planteatzen ditu gakoak bere ustez hau etxek izan zirela. Aurrera joateko eta klaustroan implikazioa lortzeko. 2 urteko aurrelanak klaustroa hori azaldu aurretik. Esan dudan, urratsez urrats, gutxinaka edatzen joatea. Eta aurretik lana egin daukitzea. Irakasleriari errestea aurretik lana. Elkarlana, elkartrukea eta koordinazioa jakina. Ahozko ekintza antolatu moduan, planteatu eta planifikatzea. Jardun plana maila eta arlo guztietara edatzea. DBH-ko ikastetxea da. Eta zuzendaritza taldetik babesa jaso izana. Aurtengo, ikasturte honetako erronka, da programa desberdinak uztartzea. Programa desberdinetako arduradunek batzorde berria osatu dute, eta egin nahi dutena da programen arteko uztardura. Ez ibiltzea bakoitza bere kasa eta pixkat aparte, baizik eta planteatzea jarduerak eta erronkak programa desberdinak amankomunean partekatuz. Arrasateko esperientzia berriz, hau hobeto ezagutzen dut, ni bertan aholkularia izan naizelako eta nik ere bizi izan dudalako beraiekin prozesua. Hemen, abiapuntua izan zen, normalkuntza arduradun teknikoak zeukan kezka, euskararen erabilera jaisten ari ote zen, eta euskararen kalitatea ere eskaxeagoa ote zen. Klaustroan planteatu eta klaustroan beste batzuk ere ideia hori zuten. Hurrengo ikasturterako ze erronkari heldu planteatzen ari ziren klaustroan, prestakuntza eta berriztatze proiektuetan eta jarduteko. Eta botazioz erabaki izan hau bazala lehentasuna zeukan gaietako bat.
Hurrengo ikasturterako planteatu ziren formazio saioak. Formazio saio horiek nik bideratzen dituen eta nik antolatzen dituen. Klaustro osoak hartzen zuen parte, kasu honetan DBH eta batxilergoko irakasleak dira. Saioetan egiten genuena izan praktika aztertu, baina teoria kombinatu, teoria landu. Abiatu ginen pixkatxo bat normalkuntzatik, normalkuntza ze garrantzia daukaten hizkuntza konpetentziek, hizkuntzaren garrantzia ahozkoaren lanketarako, euskararen hobekuntzak dakarrela baita ere beste hizkuntzetarako hobekuntza, eta faktore erabakiorra izan daitekela arloen ikaskuntza. Gauza batzuk jakinekoak dira, baina askotan gogoratzea importante izaten da, eta batez ere irakasleen artean partekatzea. Abiatu ginen bizkatxo bat irakasleen kezketatik, teoria eta praktikoa kombinatu zen klaustroetan esan dudan moduan, eta beti ere galdetzen zen irakasleek ze kezka zeukaten, eta zer ematen zioten lehentasuna. Eta horren arabera planteatzen ziren beti saioak. Lehenengo ikasturtean, beraiek kezketatik abiatuta, lortu zela izan zen ikasturte bukaeran, irakasleriaren artean adostea nola jokatu ikasleen aurrean, ikasleek adibidez gaztelania zuzentzen zitzaizkienean. Argi ikusten zen, bakoitza pixkatxo bat bere kasasi arduela, modu desberdinean, eta orduan, irakasle proposamenak eskaini zituzten, lanketa bat egin zen, eta azkenean, adostasun maila handia etzeukantenak baztertu egin ziren, epe luzera landu nahi zirenak ere geroagorako utzi ziren, eta momentuan egiteko modukoa zirenak lehen etzi ziren. Eta orduan, iritsi izan ikasturte bukaerara irizpide batzuk adostuta izan da. Irakasleak horrela antzera xamar jokatzeko aukera zeukaten, ikasleei eredu bateratu bat eskaini, ikasleen aurrean ere garrantzia eman gaiari, eta ikaslei azaldu zitzaie zergatik egingo ziren aldaketa, nola jokatuko zuten handik aurrera, eta eman zitzaizkien arrazoi pedagogikoa. Lehen esan duguna, erabili beharra dago hizkuntza hobetzeko. Hurrengo ikasturtean, ahozkotasunera iritsi ginen. Ezagutza ezinbestekoa da, eta ahozkoa jorratu beharra dago erabileran eragiteko. Mintegi bakoitzak, ahozko jarduera bat planteatu zuen, oso maila desberdinetakoak egon ziren, baina hori izan behintzat aurrera pauso bat. Ordura arte egiten etzena, handik erabaki zen, mintegi guztietan, maila guztietan, arlo guztietan, ahozko jardueraren bat egite, lantzea. Formato bateratu bat eskaini zen, eta aur mintegi guztiek sartzen zuten beraien jarduera zen izango zen. Eta iazko ikasturtean ibili ginen izan zen formazio bateratu bat egiten bizkat, irakasle guztiok oinarrizko edukinak partekatzeko. Ahozkoaren trebezian edo testu moten lanketan ze izan daitekeen garrantzitsua, ahozkoaren ekoizpenean izan daitezkeen puntu importanteak eta abar. Eta baita ere ebaluazio irizpideak. Lehen esan dut, asko baloratu zutela Soraluzetik eskainitako dokumentoa, beraientzat ere horrela egin zitzaielako sinesgarria horri aurre egiteko aukera bat zegoela. Eta animatu egin ziren, urratsez urrats, baina zerbait egiteko bidea bat zegoela. Eta elkar trukatuz materiala, arrasaten erabilitako formato bateratua eta proposatutako ekimenak Soraluzera ere pasa zitzaizkien, eta formato, adibidez, berai jarduerak formato horretan jarri dituzte. Agurtzanen esanetan, arrasateko gakoak ere hauek izan ziren. Klaustro osoak proiektu bat partekatzea. Behar batetik sortua izana, eta eguneroko praktikarekin lotua. Pauso, erabaki guztiak klaustroan adostu izana. Ebaluazioa ere klaustroan egiten zen, saio guztiak baloratzen ziren eta ikasturte bukaeran prozesua aztertzen zen. Balorazioaren arabera berplanteatzen zen hurrengo urtekoa. Jendearen interesen arabera. Irakasleriaren iritzia nahia kontuan hartu da denbora guztian. Aholkularitza eta formazioa izana. Formazio hori malgua izan da eta ikastetxearen beharretara egokitua.
Soraluzekoen esperientzia eta materiala aurrez ezagutzea, lagungarri egin zaie. Dokumentoa eskuartean izan zuten denbora guztia. Eta zuzendaritzaren eragina jakina. Proiektua sinistea eta beharrezko baldintzak bermatzea. Soraluzen uste dut zuzendaritza aldaketa egon dela, eta Arrasaten ja 3. zuzendaritza da, eta jarraitzen du proiektuak. Beraz, horrek esan nahi du, badagoela indar bat, aldaketak egin arren, barruan dagoela indarra, ez da jarraitzeko. Ikasturte honetako erronka Arrasaten da programazioak eguneratzea, kurrikuluna berplanteatzea, berrikustea, ze aldaketa egin behar diren eta abar. Eta aurten egingo dutena izango da, ahozko jarduera hauek kurrikulunean eta programazioetan txertatu, finkatuta utzi. Laburbilduz, azken batean, instituto bietan eginiko praktikatik jasotzen duguna edo ateratzen dugun ondorioa behintzate egoera honetan, importantea dela taldekidek helburuak partekatzea. Beraien taldetik sortuak izatea helburu horiek. Proiektuari noski zentzua ikustea. Norbanakoaren zereginetik abiatuz taldeko helburua bete eta osotasuna eskaintzeko aukera izatea. Elkarlan elkartrukea eta koordinazioa, zuzendaritzaren babesa eta eragina, baliabide edo aurrez landutako plantamentu batzuetatik abiatzea, eta prestakuntza, aholkularitza edo laguntza izatea. Bietan egoera zeharo desberdina izan da, baina materiala partekatzea, esperientziak ezagutzea, beti ere konfidantza handiago ematen du, eta badakigu ez goazela bidean ere bakarrik, beste batzun esperientzia ere ezagutzen dugu, eta horrek aberastu egiten du prozesua. Eta hau praktikan ikusi dugu, baina gero alegintxo bat egin dugu teoriarekin kontrastatzeko, erkatzeko. Eta teoriak ere halaxe dio. Prozesu arrakastatxoen gakoak hau direla. Informazioa izatea, implikatuta daudenak, bertan dabiltzanak, eta hizkuntza partekatzea. Argitzea ondo zertan ari garen, ze ulertzen dugun konzeptu horietaz, benetan zer da lortu beharrekoa. Kontestualizatzea, bakoitzak bere egoeratik abiatzea eta bere beharretatik abiatzea, eta jakina ikastetxeko praktikatik abiatzea. Planifikazioa egitea, pentsatzea, zer egin beharko genukeen lortu nahi dugun hori lortzeko, eta bakoitzaren zeregina zen izan daitekeen. Argi dago, ahozkotasuna lantzerakoan, hizkuntzetako irakasleen funtzioa bat dela, eta arloetako irakasleena beste bat izan daiteke, ekarpena ezberdina da. Arloetako irakasleek kontuan izan behar dute ahozkotasunerako zeintzu diren gakoak, beraien diskursoa ondo erabili, beraiek testua ondo antolatu, eredu ona izan, eta ikasleei eskatu baita ere beraien testuak ondo antolatzea. Baina, kasu horretan, hizkuntzaren erabilera erreminta moduan erabiltzea da. Erreminta moduan hizkuntza aberastuz, arloa ere hobeto bereganatzen dutelako ikasleek. Beraz, planifikatu egin behar da zer egin, eta hori gero behin pentsatu ezkero praktikan jarri beharra dago. Inork ez digu ziurtatzen gauza guztiak ondo joango direnik, beti daude ustegabeak edo oztopoak edo espero ez genuena, eta horiei aurre egiten beti ere ikasten dugu. Aldaketak egiten joan, eta ikusten dugunean proiektu sendo bat daukagula, ezarri praktikan, esan dut esperimentatzeko, baina etengabe balatzen joan, eta ja pizkatxo bat ikusten dugunean proiektu sendo bat, sistematizatzea da gako importante bat. Ez utzi galtzen, ez utzi ahazten. Sarri askotan hasten gara proiektuekin, bete-betean jarduten dugu horrela, eta horrelako ikastetxe baten, Arrasaten adibidez ni badokat esperientzia hori, eta ez dakiz zer dela eta etzan burutzen ganoraz. Askotan pentsatzen genuen eta zer gertatzen da. Hori aztertu beharra dago. Importantea da, iristea eta idatzita gelditzea. Kasu honetan, institutuan urtero ikasturte hasieran gogoratu egiten da, zertan ari diren eta zer bide egiten. Noski, jarraipena eman, egin behar diren aldaketak eginez, badakigu erronka asko daukagula, egunerokotasunean, gizartera egokitzen ari garela etengabe, eta pizkanaka beti aztertzen joan beharko dugu, balio digun ala ez pentsatutakoak, balio duenak horri eusteko, eta ikusten ditugunak ez dutela erantzuten, ez dutela
emaitzik ekartzen edo gure ustez hobetu daitezkenak, horiek berplanteatzen joanez. Garrantzia handia ematen zaio baita ere zabalkundeari. Importantea da, eta irakasleriak asko baloratzen du, mintegietan eta beti esaten duzue, baloratzen duzuela izugarri besteena entzutea. Norberak egindakoa partekatzea, ondo dator norberak ere ziurtasuna lortzen duelako. Eta klaustroetan eta eginikoak hartzen du balioa baita ere. Baina horri esker, Soraluz eta Arrasaten artean gertatu den bezala, materiala, esperientziak eta kontrastatzeko aukera ere ematen da. Eta hortik guztiok elikatzen gara. Eta beraztu egiten gara. Bigarren hezkuntzarako planteatu dut batez ere, horietan zentratu naiz, baina egia esan, aipamen bat besterik ez nuke egin nahi bukatzeko, antzeko zerbait egin du, ibili naizela Mendaro ikastolan. Kasu honetan haur eta lehen hezkuntzako ikastetxea da, eta hemen ere azkenengo 3 urtetan nik dihardut erreferente eta normalkuntza aholkulari moduan, eta prestakuntza saioetan klaustro osoan landu dugu, eta apropos jarri dute diapositiboa ikusteko edozein gai izan daitekeela lan gai. Gu Mendaron abiatu ginen harremanetatik. Momentu horretan hori izan beraiek zeukaten premia eta horri heldu genion. Nik argi dudana da edozein gaitik abiatuta ere beti ere hizkuntzara iritsiko garela. Edozer gauzatarako hizkuntza tresna delako eta ezinbestean planteatu beharra dagoelako. Lehenengo urtean harremana landu genituen, hurrengo urtean ikastetxea gurasoekin dituen harreman egoeratarako hizkuntza erabilera irizpideak adostu ziren, eskola kontseiluan planteamendu adostu bat azaltzeko, proposatzeko. Klaustroan, ez dadila joan irakasle bakoitza bere iritzien arabera. Klaustroan aztertu zen, ze proposamen zeuden, ze ikusten zen bideragarri, ze abantaila zeukan proposamen bakoitzak eta ze eragozpen, eta horren arabera botatu egin zen eta planteatu zen zeintzuk izango ziren eskola kontseiluan modu bateratuan planteatzeko irizpideak. Eta beste gai bat landu duguna izan da ahozkoaren lanketa. Hemen denbora gutxi geneukanez, heldu genion elkarbizitzatik proposatutako ekintza bati. Beraiek elkarbizitza programatik eta klaustro osorako proposamen bat zegoen, ipuin bat eraikitzea, maila guztietako ikasleen artean, eskolako ipuin bat sortzea. Eta lan hori egin ondoren, planteatu genuena izan zen, ahozkotasuna nola landu, praktikan eskuartean daukagun horri helduta. Orduan egin genuena izan zen, orain goitik bera kontatu egingo dute ikasleek ipuina. Eraiki behetik gora egin zen. Orduan txikiek etzekiten ipuina benetan nola bukatzen zen. Importantea da, jarduerak beti planteatzea esanguratsuak izan daitezela eta kontestualizatuta, zentzua izatea. Ikasleek ipuina ezagutzen ez zutenez, guzti ez zeukaten interesa ipuina benetan nola gelditu zen jakiteko, eta beraiek osatutako ipuina azkenean zertan gelditu zen. Orduan, aztertu genuena izan zen, 6. mailatik behera, batzuk beste ipuina nola kontatu. Eta ahozkotasunaren izenean, edo estrategia moduan landu genuena izan, kontaketetan edo irakurketan, ahozko irakurketan, edo ahozborako irakurketan, zentzuk izan daitezkeen zaindu beharreko gakoak. Komentatu nahi nuena zan hori, edozein arlotatik iritsi daitekela. Eta ibilbideak ere desberdinak izan daitezkela. Ikasturte Mendaron adibidez, gakoak aurrera jarraituko izan dira egunerokotasunean jarduteko somatzen diren zailtasunei aurre egiteko zerbaitetik abiatzea, gauza praktikoak egitea, berehala aplikatzeko modukoak, eta irakasleek zerbait baliagarria eta epe laburrera aplikatzeko modukoa lantzea. Komentatu nahi nuen, askotan, halako prozesuetan, askok esango duzue, egiten ditugu horrelakoak jakina, badakit baietz, zuetako ikastetxe guztietan egongo dira dinamikak, prozesuak eta abar. Hauek adibide batzu besterik ez ziren, eta momentu honetan proiektua egin behar dugunez, eta 4 urteko proiektua eta implikazioaz eta hainbeste hitz egiten dugunez, bakarri izan azaltzea, pixkatxo bat hori jendearen implikazioa lortzeko aurrikusten ditugun gako batzuk.
Eta besterik gabe, mila esker.